ikusten dezuen modun, Juan de Lizarazu aretoan gaude berriro ere, ikasturte berri honekin edo, esposizioei edo erakusketei berriro ere hasiera eman nahi ez. Gaurko honetan Jon Jauregirekin den gaude, nire ondon dago, eta bera artista urnietarra da, uste dut arlo desberdinetan aritutakoa, ez? Bai kirolean, bai musikan ere okerrez banago, enpresan, artean, danetikan. Eta gaur igual honeak harri gaituna artearen alde hori da, eta hori da gaur orkestera gatozen hori. Esposizionek edo erakusketa honek, bai sormen darwinistaren eta erretratuaren inguruan hitz egiten du, eta besterik gabe Joni hitza pasa aurretik berak azalduko izuela pixkat lanak zertan datzan edo zelan mota den gogoratu, naiz eta erakusketa lehengo astean ireki zen, urriaren 16 arte irekita egongo dela. Orduan, sin más, recordar a todos aquellos y todas aquellas que se quieran acercar que la exposición va a estar abierta hasta el 16 de octubre y invitaros a dar un paseo por aquí. Erakusketa honetan saiatu naiz pixkat nire bi alde horiek erakusten. Aretoaren alde baten dago pixkat daude kuadro abstraktuak edo, pixka bat espresiboagoak dianak, eta beste aldean jarri ditut realismoa edo figuratiboa lantzen duten beste lan batzuk. Eta bati deitzen diot Jon Jauregi, izen ofiziala edo ez, eta besteari banaiz, pixkat alter ego bat izango baliz bezala ez. Eta gero tartean badaude ere, bi ritmo horiek uztartzen dituzten kuadro batzuk, adibidez hemen atzen daukagun. Hori da pixkat esplikatu nahi duanaz. Artista bakoitzak bere barruan badaukala bizitza normal edo eguneroko egin behar horiek aurreatea beharra, eta beste alde batetik ere badauzka bere ideak eta bere mobidak, eta borroka hori pixka bat nahi izan dut hemen erakutsi ez. Hori da, pixkat erakusketaren izenburua edo hildoa hortik.